Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur asteartea da eta gaurko egunerako elkarrizketa bat daukagu programatuta. Pablo Lasa etorriko da guregana, kolaboratzailea eta mindfulnessari buruz hitz egitera dator, baina orain beti bezala has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak azalduko ditugu oraingo honetan. 1857ko irailaren 17an Errusian Konstantin Tsiolkovski, errusiar zientzialari eta asmatzailea jaio zen, kosmonautikaren aitatzat hartzen dena. Hamarkada batzuk geroago, 1963an Pako Aristi euskal idazle eta kazetari gipuzkoarra Azpeiteko Urrestilla auzoan jaio egin zen. Aste honetarako programazioa aztertuko dugu oraingoan eta horretarako agenda errepasatuko dugu. Gaurko egunean goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte komikiaren 10. azoka erakusketa egongo da Kondestable jauregian eta sarrera libre izango da. Gaurko egunean ere arratsaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte Gaztelu plazan dantzak txistuta gaitekin dantzaldia egonen da eta sarrera libre izango da. Ostegunerako Zentral Kafea Antzokiak antolatutako Alzheimeraren kontzertu solidarioa egonen da atxaldeko 8:30 eta sarrerak 12 euro kostatuko ditu. Ostiralarekin amaituko dugu arratsaldeko 8:00 Kondestable jauregian Pablo Sarasateren inguruko kontzertu omenaldia izanen da eta sarrera libre izango da. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertzera. Diario de Navarrako azalarekin hasiko gara, bere titular nagusiak dioenez, Sánchezek Riberaren eskaintza errefusatu du Nafarroan PSN nazionalismotik aldentzeko. Alboko albistean, Marlaska ministroak adierazi du Guardia Zibilan Nafarroan jarraitu egingo duela. Argazki nagusian berriz, Saskibaloi selekzioaren garaipen festaren argazkia ipini dugu egunkariak bere azal nagusian. Beko albistetara pasako gara oraingoan, Iruñeak txirrindulen ordenantzagatik zigortzen jarrituko ez duela azaltzen du egunkariak. Mugikorretik hitz egitea bezalako kasuak isuna jasotzen dute momentuz. Bestalde, Bilduko zinegotzi bat zigortua izan dela dio egunkariak Etaren ildoak jarraitzeagatik. Azkenik, gobernuaren kargu igoerak epaileak kotxe gabe utzi ditu Tuterara joan deitzaten. Diario de Noticiaseko portadarekin jarrituko dugu, Nafarroak uko egin dio borondate demokratikoa baliogabetzeko eskuinen saiakerari. Aldarrikatu du egunkariak bere titular nagusian Txibite presidenteak Nafarroaren instrumentalizazioa kritikatu du ere. Alboko albisteetan, Auzitegi Gorenak bihar berraztertuko du Altsasuko auzia. Bestalde, graduatu berrien ehuneko 83 Nafarroan enplegua duela azaltzen du egunkariak. Gizon batek bere bikotekide ohia, honen ama eta ahizpa hil dituela azpimarratzen du Notiziasek. Bestalde, Navarra Sumak Etxeberria eta honen zabor plana atzera bota duela azaltzen dure. 11 epaiketa zigor ahulekin amaitu dela argitzen du egunkariak. Eta bestetik, gobernuaren bitartekotasunak Nafar tafaiarako laguntza frenatu duela azaltzen du Notiziasek. Bere argazki nagusian berriz, karetera bat 30 km/h sinarekin ageri da. Gara egunkariko azala aztertuko dugu oraingoan, 11-13ko akordioak 21 urteko dena da etaren epaiketa fartsa itxi duela azaltzen du Garak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Javier Esparza eta Felipe Erregearen arteko agurraren irudia ageri da. Nafarroa debatearen zentrora itzuli dela dio titularrak. Beste albistetan, Euskaraldiak parte hartzaileen jokaerak nabarmen astindu zituela argitzen du Garak.
Azkenik, Johnsonek eta Junckerrek akordiorik gabeko Brexita lortzeko bideaz dutela aurkitu zehazten du egunkariak. Berria egunkariaren azalarekin jarraituko dugu, 11.13 sumarioaren argazki nagusi batekin ireki du egunkariak bere portada, irtenbidean laguntzeko akordioa lortu dutela azaltzen du egunkariak. Beñat Zarrabeitia kazetari eta auzipetuari eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar ere. Bestalde, Euskaraldiaren datuen plazaratzea dakar ere berriak, Euskararen erabilera areagotu egin dela dio informeak. Saudien indegi batean kontrako erasoak petrolioaren prezioa igo egin duela azaltzen du ere. Bestalde, Jon Gerediaga idazleari eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar portadak ere, eta azkenik, Jon Salsamendiri eginiko elkarrizketaren esaldi esanguratsu bat ekarri dute azal nagusira. Euskal Herria Irratiko azalarekin amaituko dugu, Auzitegi nazionalean barkatu auzipetutako 45 aske geratu direla azaltzen du irratiak, akordioa lortu ordonen. Bestalde, Oteizaren lana bizikleta gainean ezagutzeko aukera dagoela eta Euskaraldiaren ondorioz Euskararen erabilera Nafarroan 6 puntu igo egin dela azaltzen du komunikabideak bere azal nagusian. Goazen gaurko eguneko albiste nagusiak aztertzera eta Berriozarreko albisteekin hasiko gara. Aurtengo jaien argazki lehiaketa antolatu du Berriozarreko udalak. Berriozarreko jaietan ateratako argazki lehiaketa planteatu du udalak, nornai aurkeztu ahal izango da lehiaketa honetara eta gehienez 4 argazki aurkeztuz. Berriozarreko udalaren auzo bulegoan aurkeztu beharko dira, irailaren 20 baino lehen. 250 euroko sari bat eta 60 euroko 4 akzesit lortu ahal izango dira irabazleentzat. Lehiaketaren arau guztiak eta argazkien aurkezteko erak Berriozarreko udalaren webgunean aurki daitezke. Beste albistetan, Natura Eskolak udazken honetarako programazioa aurkeztu egin du, Berriozarko Natura Eskolak aurkeztu du heldu den udazkeneko ikastaro eta lantegien egutegia. Ilusio handiz prestatutako programazioa da honako hau, orotarikoa eta zabala txikiei zen helduei zuzendua. Iraila, urria eta azaroan egingo diren ikastaroak plazaratu ditu eskolak. Margoketak, sukaldaritza naturala, bizikleta mantentzelanak edota toxiko gabeko produktuen elaboratzelanak aurki daitezke aurtengo programazioan. Programazio osoa, datak eta ikastaroen prezioak Berriozarko udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta azkenik, Euskara ikasteko aukera zabaldu du Berriozarko udalaren gobernuak. Irailarekin batera zabaltzen da Euskaltegian izena emateko epea. Nafarroako gobernuak, toki erakundeek eta Nafarroako euskaltegiek horretarako gonbidapena egin dute, aukera galdurik ez horixe gozatu euskara lelopean. Berriozartarrek matrikularen gastua murriztu ahalko dute, azaroan Berriozarko udalaren diru laguntza eskatuz. Deialdia udalaren webgunean argitaratuko da. Euskara ikasleek euskara ikasteko baliabideak eta informazioa toki erakundeen gunean aurkitu ditzakete urteosoan, baita Nafarroako gobernuaren gunean izen emate garaiak irauten duen bitartean. Burlatako herriko albisteetara pasako gara oraingoan, ibiltaria egitasmoa aurrera eraman du Burlatako udalak. Ibilbide osasungarriak egiten jarraituko du Burlatako udalak. Burlataren muga geografiko zehatzak eta hauek adierazten dituzten elementuak zeintzuk diren ezagutzeko. Ordubeteko ibilbideak Burlataren inguruetatik egiten dira eta honako helburu hauek dituzte. Kultura arteko harremanerako gune bat erdiestea herriko auzokideentzat, jarduera fisiko arin bat egitea, ohitura sedentarioak saihestu eta pertsonen osasun fisikoa naiz psikologikoa sustatze aldera eta Burlata eta bere inguruko zenbait leku interesgarri ezagutzea. Irailaren 19 osteguna izango da lehen irteera Lasaeras plazatik arratsaldeko 7etan eta ez da izena eman behar. Urtero bezala gaztelekuko jarduerak argitaratu dituzte aurtengo kurtsorako. 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzendutako jarduerak dira honako hauek eta Burlatako gaztelekun egingo dira. Irailaren 20 arte izen emateko epea luzatu egin da 012 telefonoaren bidez. Zumba, hip-hop, sukaldaritza edota antzerki tailerra aurki daitezke aurtengo jardueren artean.
plazak mugatuak dira eta maila eta egun desberdinetan banatzen dira. Programazio osoa eta hauen prezioak Burlatako udalaren webgunean kontsulta daitezke. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Udalak informazio kanpaina abiatu du mugikortasuneko ordenantza berria ezagutarazteko. Aste honetan Iruñeko udalak informazio kanpaina bat abiatuko du mugikortasuneko ordenantza berria ezagutarazteko eta hirian mugitzen diren garraiobide ezberdinen bizikidetza sustatzeko. Informazio kanpaina elebiduna da udalaren araudiarekin bat eta euskarri horietako batzuetan herritarrek mugikortasun zerbitzuari egiten dizkioten galdera ohikoenak jasotzen dira arau-testuaren inguruan, baita sortzen aldiren zalantza zehatzak kontsultatzeko aukera ere. Beste albistetan, Iruñean jabetza intelektualari buruzko jardunaldiak antolatu dituzte. Jabetza intelektualaren oinarriak ondare inmaterialaren arloan nola erabili eztabaidatuko dute Nafarroako Museoan, Intagi Alkartea eta Labrit ondarearen ekimenez. Irailaren 17 eta 18 Nafarroako Museoan ukitu ezin dena babestuz kultur ondare inmaterialari eta jabetza intelektualari buruzko jardunaldiak titulopean. Jardunaldi hauetan lehenbiziko aldiz hausnartuko da ahoz aho transmititutako jakintzen eta gaur egungo eragileek egindako ekarpenen eta ondorioz egile eskubideak dituzten ezagutzen arteko muga. Eta azkenik, Josetxo Goia Aribek aurkeztuko du Sarasateando Gotorlekuko Armen Gelan. Biharko egunean, irailaren 18an, Gotorlekuko Armen Gelan aurkeztuko du Josetxo Goia Aribek Sarasateando kontzertua. Saxo, piano, kontrabaxu eta perkusioarekin batera izanen da kontzertua. Arratsaldeko 7:00 izanen da eta sarrera libre izanen da interesan dutenentzat. Sarasateren obran inspiratutako proposamen musikala da honako hau, Iruñeko udalak konbokatutako sormen artistiko proiektuan artean saritua izan zena. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren 2. partera iritsi gara eta oraingoan gure gonbidatuari pasa emanen diogu, esan bezala Pablo Laso daukagu gurekin eta mindfulnessari eta honen kontuei buruz hitz egitera etorri da. Arratsalde on guztioi, gaurkoan Pablo Lasa etorri da guregana, etxenetako kolaboratzailea eta mindfulnessari buruz hitz egitera dator. Arratsalde on, Pablo. Arratsalde on. Zer moduz? Ondo. Jau da pasata, segurazki orain kurtso hasieran zaude eta lantalan, ezta? Bai, gutxi. Kurso hasiera eta telefonoak, emailak, kartelak, publizitatea, urtero bezala. Bueno, urtero, mindfulnessen 2 hilabetero ari gea kursoak montatzen, osea, urte osoa ematen dugu prestatzen. Hala ere, udan igual deskantzatzeko denbora izan dizu? Hau mugitua izan dut, bai mugitua. Zeren eta hasi naiz kolaboratzen eta lan egiten Donostiko Baraka zentroarekin mindfulnessen oso jantziak daudenak eta. Eta eukidutu dara, alabak eta hori bitarte beteta. Bueno, azkenean ongi dago ere pixkatere denbora aprobetxatzea, ez da? Bai, noski. Erretiro bat egin nuen ere eta egun batzuk pasa nituen hortik eta ondo. Gertatzen dena da, gauza dela hori eta burua bakizu
Geldiutin berda ere? Bai, egia da bai. Aurtengo kurtsorako adibidez, zer daukazu tartean, zer daukazu programatuta? Bueno, kurso hau sendotu egin dut, dena orain arte beti nik egin izan dut Iruñan, 2-3 lekute ezberdinetan kursoak, ez? Eta aurten erabaki dut dena Alarrosadian zentratzea, eta meditazio eskola bat aurkeztea, montatzea, martxan jartzea, ez? Meditazioa eta mindfulnessa oso gertu daude, ez? Leku berberan hasten dira. Gertatzen dena da, meditazio, mindfulnessarekin ongi izatea da helburua, eta meditazioak, azitzea, garatzea, eta beste helburu batzuk ditu, ez? Eta meditazio eskola bat martxan jartzea erabaki du. Eta horrek esan nahi du, egiten ditu gauza batzuk, esan nahi du, astero meditatu, erretiroak egin, egun batekoak, asteburukoak, gauza ezberdinak. Hurrengo hilabeteetan, taldeak osatuta dauzkazu edo pertsonak joten dira banan-banan edo nola funtzionatzen du? Hurrengo astean hasiko naiz talde batzuk, pare bat talde. Hoiek, bat beti egiten dut bat goizez eta beste arratsalde sola txandaka dagoen jendea ahal izateko egitea, ez? Eta, arratsaldekoa ia beteta dago eta goizekoa ez beti eskaxago izaten da jendea goizean, bestera batea dabil, ez? Bihar beste talde bat hasten naiz, emakumeekin daramat urte desente, urte batzuk lan egiten Atarrabiko udaletxean, emakumeekin, arratsaldetan. Eta hurrengo astean ere, hasten naiz INAP funtzionarioek, gobernuko funtzionarioak duten bere ikasketak eta bere gauzak itiko, eta horiekin ere nire ez lanean. Osea, hasten geha, hasten geha. Talde bakoitzarekin lan sesio berezia egiten duzu edo orokorrean egiten diren saioak dira, ez dakit, igual talde konkretu batentzarako biretzen duzu sesioa modu batean, beste baterako beste modu batean, edo gauza orokorrea izaten da normalean? Normalean mindfulness dauke enbor orokor bat, ez? Gero, lehenengo banaketa izaten da noruntz zuzenduta dagoen. Balin bada hezkuntza, balin bada ongizatea, balin bada harremanak, balin bada gazteak. Eta orduan hor ja banaketa badago, banaketa bat enfoke badago, ez? Zuzenketa badago, eta hor ja aldaketa batzu daude. Eta gero taldeen araberan, moldatzen zea beti. Taldea ezagutzen duzu, ikusten duzu nolan jotzen duen, nondik nola doazen. Eta horren araberean, moldatzen duzu. Nola hitz egiten duzu, zeren jendeak azkenean ari gara kontzeptu berri batzutaz hitz egiten, eta segun nor daukezun aurrean, erabate hitzin berduzu edo besteta, zen hau esperientziala da, ez? Mindfulness esperimentatu egin behar da, eta barruko gauzata zaigea, eta orduan bakoitza dauke bere barruekin harremana berezia. Orduan nahiz eta hizkuntza lagundu ulertzeko, hizkuntza ez da dena. Batez ere, olako gauza batean esperientziala dela, ez? Orduan, boldatzen zea, segun ze nolako jendea daukazu. Adibidez, lan mota konkretu beraterako sesio bat planteatzen baldin baduzu, zerrantzen duzu, lanean izaten dituzten arazoak murritzea edo lan giroa beste motu batean ikustea edo nolakoa izan daiteke? Adibidez, lanen ibiltzen dien arazoekin edo adibidez oso kokatuta dago INAPen, ez? Funtzionaritza, gobernuak interesatzen zaio bere langileak giro honean bizitzea, ez? Horre pixka bat enfokatzen duzu lehenengo gauza, eta hau bastante orokorra da mindfulnessekin, zeharremana daukegun bakoitzarekin, zurekin, ez? Baina gero, sesioetan aurrea doala eta komunikazioa nola bestekin tratatu, emozio asuntoak eta nola gestionatu besteen harremanarekin, eta hortikan bideratzen duzu, ez? Bideratzen duzu, besteek ere ikutzen dute gai hauek. Gertatzen dena da, jakinda ze mai eta ze jendea daukezun, sakonago sartzen zara, edo guztien artean hitz egiten dugu ze arazotan gabiltza edo ez, funtzionalo kasuan lankideen harremana oso daramate urteak eta urteak leku berberan lan egiten,
Eta orduan berezia da hortan, ez. Kurtso osoa irauten duen plana daukazu edo azkenean jarraikortasuna duen praktika bat da talde hauekin. Ez dakit, igual denbora konkretu bat behar duzu lanketa baterako edo ikusten duzu segun ze talderekin denbora gehiago behar duzula, gutxiago. Mindfulnessen horrela agertu zen eta printzipioz 8, 10 edo 12 asteko lan bat da. Prozeso bat da. 8, 10 edo 12 asteetan, osea 2 hilabete, 3 hilabete eskas. Hor prozeso bat egiten duzu, da lehenengo golpe bat ikusteko nola bizi garen eta zer herramientak dituzun gauzak aldatzeko, ohiturak aldatzeko, ez? Hori izaten da normalean, hola lantzen dugu. Bestea da egiten dira ja zoaz, lehen esan dut da, meditazio eskolaruntz, ez? Ze mindfulnessa meditazioarekin asko ikusi dauke, ez? Gertatzen dena da jendeak egiten duenean horrelako kurtso bat, askok esaten dute, hau landu behar dut, nire lana da, enpoderatzen zaitu mindfulnessak, hau ez da, hemen nik ez dizut ematen teknika bat esan ez ditu, hau egin eta jazta, hemen bakoitzak bere buruarekin lan egin behar du. Eta orduan, gertatzen dena da, jendea bere ardurapean hartzen baldin badu bere osasuna, azten da, bai meditazio eskolan, errepikatzen du, bai meditatzen egunero, mundu hortan hasten da sartzen, ez. Beste batzuk, interesgarria ondo, aldaketa bat egiten dio, baina, klaro, hain arresa da eta hain zai egunero zuretzat, 15 minutu ordu erdi bat hartzeko zuretzat, daukigu guztiontzat edo munduarentzat ez dakit zer, baina guretzat eta gure osasunarentzat denbora hori hartzeko zaie da, oso simple, oso zaie. Haixe da, bai. Sumatu duzuen geroz eta jende gehiago animatzen dela mindfulnessa ezagutzera, edo sumatu duzu geroz eta gehiago dei jasotzen dituzula? Ez, bai, somatzen dut bai eta ez, hau da. Mindfulnessa modan dago eragatean, ez? Egunez egun jende asko gehiago egiten du, duela 5 urte egiten zuena baino. Gertatzen dena da, ez dut somatzen, esatez nahi dut ezan, zeren eta jende gehiago dago mindfulnessa ematen. Osea, duela 5 urte egongo bagina Iruña, ez dakit izango zuke 4, orain egon daiteke 20. Orduan, somatzen da gizartean mindfulnessa gogor jodula, oso interesgarria eta beharrezkoa da nire ustez, nik uste dut hau etorri da gelditzeko. Gertatzen da beste leku batzutatik, yoga dela eta, edo txekutxikun dela, edo beste arlo batzutatik mindfulnessa hurbiltzen ari dira, eta orduan kolaxak eta hasten dira egiten. Orduan bai, asko ze jendeago gehiago dau, baina nire kasuan, edo nik uste dut jende guztien kasuan bezala, jende gehiago dago ematen, orduan guztion artean banatzen geha daudenak. Eta zer dela eta goraka da azkenaldi honetan? Nik uste duzuzuk iritzi pertsonal igual izan diteke? Nik uste dut berez mindfulnessa beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Osea, gorakada handiago egongo da, dago eta jende gehiago dago adibidez yoga egiten. Asko ze gehiago, jogak jozuen duela demagun 20 urte, ez? Claro, yoga meditazioarekin batzutan hurbiltzen da, segun nork zerbait egiten dute. Yoga gorputzera hurbiltzen da, ez? Gizakiak behar du, batez ere hemen mendebaldean, ez? Behar dugu gorputza mugitu era kontziente batean, ez? Eta bere onurak ikusten dugu, beste batzuk adibidez pilates, beste mundu batzutan sartzen, yoga ja arnasketarekin eta beste era batea zaintzen du gorputza, ez? Paso naturala da buruarekin hastea. Burua ere ezitu, landu, eta hori mindfulnessa da. Orduan, ez baldin badugu horrelako zerbait egiten gure artean gauden bezala josuta fuego akabatuko dugu. Zeren ezin da horrela bizi, oso gaizki bizikea, sufrimendu handia dago. Eta mindfulnessa berez jaio da eta bere alorra importantena da sufrimendua. Hori lantzea eta ikastea azkenean, ez da? Mindfulnessa meditaziotik datoenez ikusten du sufrimendua, onartzen du sufrimendua gizartean munduan dago, sufrimendua handitzeko edo
nola esaten lantzeko badago bide bat, eta hau da bidea. Hori Budak esan zuen duela 2005 urte, beste egitzun ezan, gauza asko esan zituen, baina sintesi batean hori esan zuen. Eta gaur egun, teknologia dela eta hain gaizki bizi gara, hain harreman txarrak ditugu, hain gaude nola esaten da, deseoarekin, apegoarekin, gauzekin nahi dugula gehiago, ez? Teknologia bestela, harremanak, dirua, eta horrek galdu egiten, sufrimendua sortzeko erabada, eta orduan mindfulnessek egiten duena da hor zaizu gelditu, nuntzaude, zertan aizea, zer da hau, zer zarazu, eta, bide horrek laguntzen dugu bizitzen, eta gu beharrezkoa dugu, nik uste dut, hau etorri dela gelditzeko, eta ez baldin bada gelditzen beste izen batekin geldituko da, baina hau beharrezkoa da gizakiarentzat ezitzeko eta handitzeko. Ez dugu, hau berez iraultza bat da, isiltasuneko iraultz bat, baina iraultza bat da. Osea, hemen gizaki aldatzen ari gara, mindfulnessa ez da egiten dugu ariketa bat, eta ja ez da hau egin eta jun etxea ez. Osea, honek dakar zuretzat ikuspuntu berri bat bizitzarekin. Orduan, gizaki aldatuko dugu pixkanaka. Eta behar dugu, nola garraitzen bat dugu. Bizi modu bat bezala definituko zenuke? Bai. Eta ez da erlijiosoa, ez da gauza pedrada, ez da gizertakoa, oso bakoitzak sinistu egin dezake nahi duena, baina guk gure burua zaindu eta harreman munduarekin, gizakiarekin, gauzekin, naturarekin harreman sano eta bat eukitzea hori da una ley fundamental. Bai. Edo nork praktikatu dezake mindfulnessa edo adin batetik beste batetara biretuta dago? Edo nork. Baina gauza bat gertatzen da hemen, eta da txikiekin. Zer ari dira mindfulnessa txikiekin, nola egin, zer ez egin, claro, gure helburua da txikiak lasai egoteko, eta nola daude lasai, bere natura, ezitzen natura hori esplosiboa denez. Nik esango nuke 7 urtetik aurrea. Eta oso sasuntxoa. Bai batzutan, batzutan esaten dut 10 urtekin, 15 urtekin, 20 urtekin, adina horietan zailagoa da. Zeren oso intensitatea handia dugu, gizaki bezala, eta orduan buruko gauzak emozioak daude gora, bera, zitzen ez, gorputza, ez. Gero, pixkanaka 25, 30 urtekin dator, lehenengo harreman azurekin, ez. 40-50 urtekin mazten zara pentsatzen, bizitza hau zertarako, nahiz eta diru euki edo ez euki, zertarako. Eta horria sendotzen da, mindfulnessa etortzen da jendea 40 urtekoa da, denak sentitu dute zerrepan, egin du buruak ezaki, dara maera batean prostituitzen 20-30 urte, eta ezaki zergaitik ezin dut lo egin, urduri nago, ezaki zen, horrela zin delako bizi. Eta gero oso onuragarria eta oso ona azken fasean. Pakean hiltzeko, pakean egoteko azken urteetan ez, oso ona. Dena igotzen du. Zer gertatzen da, adibidez esan dizut, 0-7 urtean, hasieran, jaiota gero gaudenean, gauza asko dauke gizakiak ikasteko hor mindfulnessan emiltzeko, baina ez. Nahiz eta guk arazo bat eukiko nola hori defizit de atención eta gauza hauekin azkenean dela ez gaudela gure seme-alabekin. Asko. Eta ez dugu energia hori usten berezi eta era sano batean, ez? Azaltzen, ateratzen, baizik eta hor ditugu, bai telebista ikusten, bai bideoekin, bai gauzekin da. Hori ez da dena, minon asko. Zer gomendio emago zenioke hasi berri bati, mindfulnessa praktikatzen hasi nahi duen bati? Hurbiltzeko burua irekiarekin. Eta egin behar baldin badu
nola esango dut, erderaz ateratzen zait, algun boto, egin behar bali badu botoa izan daiteke arduratzea bere bizitza, bere osasuna eta bere gorputza eta buruarekin arduratzea. Mindfulnessak ardura egiten gaitu. Beste gauza bat, gizarte honetan ohituta gaude, banoa medikoa, pirula bat eman, eta venga, hau nahi dut kendu, Gaixotasuna dago gu ikusteko ze arazoak ditugun, ez gauza bat kendu beharrekoa, naizta sendatu behar, ez? Orduan, enpoderatu egiten gara, ez? Orduan, hori eskatuko nioke esango nioke aizu, hurbildu ona, irikia eta zure lanak egiteko gogoarekin. Zureak dira, ez dira nireak, zureak. Pablo, ez dakit beste zer gehiago komentatu nahiko zenuke, igual idearen matairean geratu den? Bakarrik kursoak hasi direla, Hurrengo astean hasiko garela, hurrengo hilabetean ingo dugu egun bateko erretiroa, oso interesgarria, erretiro urbano deitzen duguna, ez? Hau da, isiltasunean 8 ordu, meditatzen, jaten, kontzienteki jaten, azkar jaten dugu. Eta, hemen Iruñan badugula meditazio eskola bat, nahi duenarentzat ibiltzeko. Eta, bestik ez. Pablo, mila esker eskini duguzun informazio guztiagatik, espero dut igual jendea ere animatzea, mindfulnessa ezagutzera, eta espero dut ondo jatea kurtsonetan. Zuri. Kaixo guztioi, mindfulness, hementxe gaude, azken urteak bezala. Ariketatxo batzuk plazaratzen eta zuek etxean edo zaudetenekoan lasai herrian egiteko. Eta orduan, azken, egun hauetan ingo ditugu 3 ariketak edo 3 algeixo bizitzarekin ikusirik dutenak. Mindfulnessen deitzen diogu meditazio informalak. Formalak dira zuek ulertzeko era batean eseri eta meditatu, edo oinez edo minon meditatu, zuek egiten duzu zure gauz hori. Eta informalak dira guk bizitzan egiten ditugu normalean egiten ditugun gauzetan nola meditatu eta zer egin meditazio eta lantzeko, gure kontzientzia. Zeren azkenean meditazioa kontziente egotea dela, da, erne, esna, zer gertatzen ari danarekin. Eta zer gertatze hori batez ere da barruan gertatzen ari danarekin, ez? Orduan, batzutan esan dugu, baina hau errepikatu inberda, janariarekin. Eta ez da janaria, meditatzeko janariarekin ez da bat ere arresa, zeren aztenga meditatzen eta burua jun egiten zaigu, eta ez gara etortzen. Hori da normalena gertatzen denean, hori da lehenengo pausua meditazioan, ez? Azten garenean meditatzen, hainbeste juten zaigu burua, jun egiten zaigu eta guk beri etorri hona hori biltzen ga, ez? Orduan, proposatzen dizuet, egunero, momentutxo batean, hartzen duzuela infusio bat, kafetxo bat, garagardoa ere, ez da san maina, baina, denatio dago. Jogurru bat jaten duzutela, postre bat, edo pintxo bat jaten duzutela, minon, egunean momentutxo bat hartu zerbaitekin, zuk hori kontziente egiteko. Adibidez, jogur bat jan behar dudala. Nik, banijo meditatzea jogur honekin. Eta zer da meditatzea jogur honekin? Bani eseritzen naiz, buruari argi esaten diot meditatu egingo dut. Eta ez da naiz jogurra jaten lasai, mantxo. Ez da mantxo jan behar, bineon mantxok laguntzen digu gure prozesuak jarraitzea. Eta nik bakarrik egin behar naiz kontziente.
Zertaz, nik heltzen du kutsara, nola heltzen dudan, kutsarilla, eta sartzen dut nolakoa den jogurra, ze forma daukan, sartzen du barrura, ze gustua daukan, nola sartzen da barrura, ze gauzak etortzen zaizkidan burura. Ez dugu egon behar, situazio batean nola, dena enteratu behar naiz, dena ikusi behar dut, ez da hori. Da gehiago esatea nik badakit kostiente nagoela hau egiten. Nik kostientea naiz, jogur bat jaten naiz eta ikusten dut, prozesu hau, mugimendu hau, egite hau, kostientea naizela. Eta hori da besterik ez, besterik ez. Honek onura onak ekartzen ditu. Burua lasaitzen da, burua berarekin dagoenean, bere gorputzarekin eta bere egiten ari danarekin errealitatean esaten den hori hemen eta orain gertatzen ari danarekin burua horrekin dagoenean deskansatzen du, lasaitzen da. Eta ez da beste egin behar, hau edozein gauzakin, egunero gauzatxo batekin, naiz eta 5 minutukoa, 3 minutukoa izan, luzeago baldin badago eta. Baina hartu zerbait eta tak, hau kostientek egingo dut. Gero arte... Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Orain, uharteko jaien inguruko irudiekin utziko zaituztego, margoketa lehiaketa batekin eta horrentzako karaokearekin. Mila esker eta bihar arte.